Doako pilate saioak antolatu dituzu hemen Tolosako zerkausian. Zein da honen helburua edo arrazoia? Ba, pixkat udaran ere kirola sustatzea jendeagan eta saiatzea jendeak pixka bat gorputza aktibatzea kirolaitea osasungarria delako. Ze jenderi edo, ze adinekoei zuzendutako ariketak izango dira hauek? Ba, gaurkoa nahiko jornada irikia da. Egia esan pixkat bilatzen dugu jendeak interesa generatzen diona edo hurbiltzea eta ba ez dautza pixkat metodoa zertan datzan eta gustoko baldin badu ba aurre egiteko gero aurrean. Esan daiteke pilates bezalako kirolak modan jarri direla, zuen inguruan, zu adibidez monitore zaitugu, jende asko hurbiltzen da bertara egitera edo hor adintzatzen bat badago gehien gerturatzen dena? Egia esan jendea pilatesen arrakastan ikuste dela, jendeak bizkarrean edo ditun arazoak, minak eta benetan kirolau eginez laguntzen diolako asko zobeto sentitzen. Eta inkuso beste hainbat kirol ezin dituztenak egin lesioan gatikan, eukitzeko itxeko aukera daukate kirolonekin eta hobeto sentiarazten dituen. Asi que benetan arrakasta daukan kirol bada eta enfokea ez dakit egia esan adin guztietako dago. Baina bai interesantea izateala taldeak aldan homogeneoenak eta adin antzekoenak izatea. Gaur hemen zerkausian nolako ariketak egingo dira? Bueno, gaur ekarri ditut soka batzuk, terabanak deitzen jaunak, estiramenduak eta egiteko. Eta pixka saiatuko galantzen bai sorbalda, bai besoak, bai hankak eta bizkarrere bai, importantea dela.